dantza gustatzen zaiten beti, porque etxen beti dantza nahitzen itzan, txiki-txikitatik, eta orduan esan zen, bueno, dantza behintzat apuntatu beharko jot. Eta hola, piztina zarreta jute ginean, eta antxe, oain arten. Gelditu gabe dantzan. Dantza bai hasi nintzen pixkat goiz, 4-5 urtekin, baina urte bete iraun nun, ze rekordaukat lotxa asko sentitzen dela. Eta asko agobietzen zidatela dantzari txikik eta hola, hainbeste jende eta ez nekin nun neon, ez neon konfiantzazkein horrekin eta horrek asko agobietzen ziten. Eta hor nutzi ginen. Eta 15 urtekin edo, nire nebera bezaro indartxune momentu gorenenen, Juanei etorri zitzaion buru egun baten dantzan hasi nahizula, bueltatu nahizula. Eta dantzan arte maskulinona euskal dantza zen, eta orduan esan zen, jase apuntatu beharren euskal dantza apuntatuko naiz, gizonagoa izateko. Nik beti barrun bizi izaneten, kanpotik ez dut imaginatzen nola ikusko nun, zakit Udaberri, kanpotik, netzat dena perfektoa bezala. Bai kontuatu naiz, guk ikuste deula Udaberri dena perfektoa bezala, ez? Horre, ite den guztia alik eta hobena ite deula, euskal dantza izugarrizko aporte ite deula, ez dakit, euskal dantza ez litzakela existituko, euskal dantza tradizionala Udaberri gabe kolokan nengo litzakela, eta kanpotik ikustezun esatezu, ite deun lanketa guztia egia da, euskal dantza maite deu, aportazioa ite deu, baina Udaberri gabe ere euskal dantzak igual aurrengo luke. Eta gutzat beste ezer egon gozalitzu zela, ez? Eta orduan kanpotik ikustean hori sekta fama jartzei guenen, eta guk hainbeste bizi deu eta haintalden bizi deu. Ja, gero kanpotik eta hainbeste igual ez dela. Esatezu, importantek zeate herri nahi, baina hainbeste. Baina, gu asko maite gaz, asko maite euskal dantza. Importantea da, asika. Nik uste pixkatu da, jarraitu izan duela urte guzti hauetan buru gorkeriz, esan nahi dut. Osea, gu hau geha eta ez digu ateako hemendik, eta askotan horrek ere, taldeai eman dion horreteko, euskal dantza tradizionala itezue eta oso ondo itezue, baina hortik alateko hain mundua dago, deskubritin daitekena. Egoskorkerio honetan egon geha, baina nik eskerrak bat izkiot gure egoskorkerio horre, porque azkenen denago ezela, denak bidortatu gozta, gure bai ez, eta orduan azken igual tradizioa igual galdu ingo zan, oztakit. Bai. Talde bat, proiektua dena aurrea mamardana, eta dantza zarduratzea, dantza aparte, lana. Naizun arte. Aspertu arte. Dantza gaita gustatzen egun da horrek ekartzen lan guztio ere bai azkenen gustu aita ez dutan lagun arten itazune bai, horreko endikan plus bat gehiagoka. Enzio batzuk iten eta kabrielak iten lehenengo urten más o menos ikaste dituzu. Eta gero ia da ensaiatu. Baina tokatzea izunen ardura bat edo ez dakiz zerritea edo lan guzti horrek nahi behintzat, igual dantza baino gehiago aportatu ditu, ez dakit, pertsonalki gauzak nola iteian, burokrazia aldetikan da gauz edena. Porque zaude hor gazte-gaztea zea, gauza pibatin baituzu, eta... Bai, ardurak hartzen, eta gero, kanpotik ikusita, Mateu dantza talde bat, izango lehen ensaiatu eta jazta, ez? Eta hor dauzkaun ardurak, zenbat talde, zenbat lan mota iteian, barruko lanak, papeleo lanak, gestio lanak, historia, edapena, komunikazioa, jantziak, material. Azken disiplina bat eta zea bat hartzea. Junin behar dezu eta zure buruakiko obligazioa da azkenen konpromesu hartzea. Ensaio eta juten, ja txiki datik konpromesoa hartzen bazuia, pilo bat azkenen ikastazue bai hortan. Eta hortaz aparte bai, zure burua superatzeko erronka hortan, ez? Eta gure belaunaldin filatan egotea hain gutxi ginen, esasen nahi, ez geneukan gure arteko ribalia hori. Baina, zu beti izan nahizu hobego bat, igual dantza baten sartu nahizu beste batzuk iteguena, eta orduan matxakatzea gehiago eta saiatzea alik eta duen egiten. Eta horrek emateizu superazio bat. Azkenen emanaldik askotan dira gure regaloa edo gure termometroa indezun lan horri eskertza bat iteko, jenden aldetik, eta Tolosan emanaldi bat itea eta jendea jutea eta etxalok jotea, zure kuadriako jutea. Horrek pilo bat betetzea izu nahi behintzat. Eta azken da motivazio bat, ensaiatzea juteko, ez lanen jarraitzeko, ikusta emanaldi daudela jendeak zeharrera itegun dena.
materiala prestatu behar da, jantzi guztik, gero jun, autobusak kargatu ja denak, urduritasun horrekin jazten hasi zakize ikusi nuni barzun dantza dena, ez? Eta gero ja, bukaerako... Bizkate bai emanalditan. Osea, emanalditan gaude, olako gelatxo batean, dena kulerotan, kantzontzilotan, arropak egan ez dakize, esan nahi, inorrek ez dio bidatzen inorri, denak igual du, eta gero igual jute da piztina batea, eta bai, ez bidatu, zuek erraldatu ez dakizeko hemen, eta esatez ezi, guain dela ordu erdi kuleroa, oza, zure ipurdiatan eripurdia olatzen, eta guain da repente importeko, baina gira emanaldi momentu hortan, zaudela emanaldia, dantza alik eta ondo nahitea, eta beste guztia aztu itezu. Tolosa guztintzako, eske Tolosan bai ez dugu emanaldik iten, orduan San Juanetako da, herrian aurren dantzaitezu, San Juan bezpera, sua, eske dena da berezia. Ba, nik daukat emanaldi bat, nahiko berezia izan zananetzat, berez ez dauka zer berezik, ez, heldu haienen izan zen. Baina, izan zen azkeneko emanaldian, nire aita eta nire ama biak emanaldia ikustea juntziana, eta nahiz eta emanaldioi konkretuki ez izan berezia, ze emanaldien genuen eta jazta girora asko bat izan duten emanaldia da. Ba, dantza iteko, nahi gustatzen zait, Alabeses edo Zekoko dantzak. Azkenen, zortzin eskakite dolako eta denbora guztia elkarri behi da hor, saltoka eta oso alaia da musika. Melodia gustatzen zait, nahi, ez dakit. Berez, San Juan Zortziko pila gustatzen zait. Melodia da eta asko momentua gustatzen zaitena eta melodia entzuteko da bordon dantza sartu horretik 12 laurden gutxi, 11 terdik Eliza sartze ganen San Juan Zortzikoa entzutea eta melodia hori gustatuko litzaiaken noiz egin dantzaitea koroakin, bandakin eta dantzarik denak batzea eta horri koreografiatzea. Bidaia dia, urte guztia hortan pentsatzen zaude azkenen. Bai, askotan dira talde hautsiguen klabea izan dira. Bai, talde azkenen igual ondo hastea iraien ez dakizela, gero ja hainbeste lan, ja pixka ja erreta bukatzuzu kursoa. San Juanak eta gero, zaudela. Baina, ja, balen baukazu bidaia bat hor zenzu, baukau zerbait, orduan ja horrek indarra emateizut. Nik bizi izan dituten bidaiak beti izan dira oso positibo. Bai. Problema gehiago hitz ditut, kuadriako 3 juteganen viaje batea, Udaberriko 35 juteganen baino. Bai. Eta bida erresa dela inbeste jenden arten konfliktok sortzea eta ez dakitzatik, beti, mobidilan bat beste, ez dakite, arpegia pintatu zenian gauen, Integratzeko eta oso baliagarria izan da, eta bidaiak izan dira, talde hau hendikan, leheno nahiko sekta alemagea, baina sekta gehiago bihurtzea bidaia eta gero. Beste aportazio bat, viejo kaskarrabiaz baino. Gutzat, gure belaunaldiantzat momentu oso txarren sartu ginela, izan ginela 4. eta 5. arteko saltoa. Egon ginen urte pila bat bidairekin gabe. Oso jende gutxi ginen, ezin genuen bidaiekin, etzeon diruik, taldeak kolokantzeon, eta Belgika joan ginen lehenengo aldiz, gutzat izan zen, beste taldek bezala geha. Ja, kanpoa jute gaudaran, festivaleta. Beste bezala viajek iteiteu, ez? Eta hori izan zen, nik uste momentu bat gutzate bai, esateko, ostia, bazen aurrea segitzea ze, aurreko urte horiek izan ziala oso... Bai, bastante estankatuta eta bastante txarra. Bai, eta ilusio falta, horregatik esatet klabe izan diala urte askotan nik uste viajek beti manteizuelako nolabaiteko indarra, ez? Eta gero aitatxo izaten, bai, tetxo eta matxo. Txiki goi, beti, ez? Piskat kontrol piskat, pasagabe, jende gaztea geha, guaia geha, baina kontrolatu behituzu. Bai. Dena egon goia, del pavo, ez? Azkenen... Aportatzeu... Nik txarra esango nun denbora asko kentzeula, lan asko daulako, ensaioa asko daudelako. Sakrifikatu da zu zerbait, hau da berrin argi eta garbi denbora. Bai. Hor da hona, indu, eta jazta, ez? Eta bada alde batetik Udaberrin politia, ze jendea pila batek ordu pila sartu ditu, partiturak arreglatzen, partiturak ensaiatzen, ez dakiz zer, baina gero hor gehatzia, eta txarra hori daukan ere ustez. Lan batzuk asko ikusteia, eta zenba lan itezun, eta beste lan batzu daudela izkutuko lanak, beste lana baino ordu gehiago suposatzezkizunak, ez? Nahi normalen tokatzezkit beste lanak, ez? 5 minutu lanin eta emaitza segitu ikusten horiek. Eta ikusteten txarra da beste jende asko daula lanak, izugarrizko ordutzak esigitzizkunak, eta ez da nahi ikusten. Ez da nahi ikusten. Transmisioan ikustet bitala dela. Dantzan ez da, como rollo
Bai. Oso polita da. Bai. Azkenean zu hasi zinen ume horrei sentzilok erakusten, eta Ja, ikusten eta zukintza, bai. zure talen dagoela urte pila bat pasata gero, ez? Baina, ini bar da. Bai. Nire amonak esaten zunez, hartza izateko larrea joan behar da, ez? Esan nahi, udaberri nahi irutzet pixkatola izan baula. Gu saiatzen nahi gara, erakutsi, protokolok, antolatu, pauso eguekin, baina tokatzen zaizun arte jartzea eta egitea, ordu arte ez ez ikasten. Ja, nahi horrek, ni bakit ja, taldea uzten nijoa, ja, ikustea, ensaiatza gutxo juten naiz, ja, ardurak ez dauzkat. Da, egia esan, bildurra emateit, baina, momentua dela, eta bildurra emateit zetetan nikoen zein bardet edo harremana, hombre, nik harremana ez dut galduko udaberriko kideekin, porque udaberriko kideaz gain lagun oso onak dauzkat, orduan. Udaberri nago, baina ez nago gestion, orduan ensaia joan behar dut, ez? Jendeakin erlazioa galduko, gaizki irituko zaitit dituzten gauzak. Azkenen, nire edade ingurukokin aurremana eukitzen jarrezko, baina gaztegokin igual, ez? Nik uste galdu ingoala, goztu ingoala. Bai. Baina, normala da, bai. Eta beraientzat ere errixagoa izan gazte, behaiek nik ikustitut hor daudela adinak, ez? Tarteko, eta gure tarten eta gaztenan tarten daudenak daude gora eusten, baina aldi beren bera eusten bai, ez? Gu jute ganen, bera utxiko eta taldein gobegoa behaiek, eta... Bai, bizu guztin, udaberrin da, eta guain, gauza batin edo beste hain, zerbait tokatuko zaizu itea. Eta orduan, beste gauza batzuk ingoetu zola, lasaiago gauzakit. Bai, nik batez ere horregatik uste, ja implikazioa, esigitziten implikazioa ez naholako prest ematea, lan ordu pila dauzkazu, buru haukazu beste gauza batzutan, eta ez dezuna igual hainbeste dedikatu udaberri, irutzaizu indezula egin beharrekoa. Nahikoa, eta garaia dela beste batzu iten usteko. Nei laguna. Nei, gehiena, eske, kompromezuak, gehiena laguna. Maske, importanta, eske, lagunak. Hainbeste ordu, erlazio gehiago haukat nik udaberriko jende askokin edo, igual kuadriako kematek, baina, konfiantza esan ez, azken, hainbeste ordu, hainbeste autobusen, kurru-kurru, afarik, horrek emateizu azken, gauza kondatzea, jendea, ordu gehien azinekin basitzu azken, behi kondatzezkezu gauza asko, orduan. Nei lagunak zin duda, zanean ere bizitzan udaberriko klabe, daude pila bat baina, hau momentu enten, baina hortaz gain adibidez, lanen garazik esan duna, nahi unibertsitateak baina askoz dira erakutsit udaberrik. Nire gaur egungo laneko ia gauza gehienak udaberrin hasi nintzen iten. Eta udaberrik eman ziten aukera probatzen juteko realidaden gauza pila bat, bestela inunez ingoniturak probatu. Bai. Nik esango jot, oain atzetik handatozten horiek, beste horren beste urtez jarraitzeko, bai lanen, indarrakin, gogotxu, eta gu beti urrengo belaunaldikan da urrengo festetan bai, horrengo gala. Eskerrak eman ezkiot udaberriri, 60 urtetan, egon dian nahi eskerrak eman behaiengatik jarraitzeulako honek, guri eskerrak eman honegatik jarraitzeulako, eta etorriko janai eskerrak eman beraiengatik jarraituko ulako, ez? Eta orokorren udaberri horri, eskerrak eman ezkiot nire bizitzan izan dalako eta dalako parte oso garrantzitsu bat. Dena, eta maiteetelako. Maite geha eta dena da azkenen udaberri gutzat.